Egunon, austura baino jarraipena izango da baingoa, leheno Koldok aipatutako bidetik. Ni Maitane Basasoro naiz, eta lehen aipatu dugun bezala, gizarte zientzien arlokoa izan dare, oso pozik nago. Pixkat erronka honekin eta badalako edo badatorrelako pixkat hemen aipatu den diskurso honekin, hausturarik ez, eta pixka sinergia bilatzeko eta elkarrizketa kolektibo baterako aukera ematen duela espazio honek. Orduan, oain arte bezala beste esperientzia batzuei helduko diegu oraingoan. Izenburuari esperientziak, zientzia esperimental, teoriko eta teknikoetan, hiru islari dauzkagu horretarako, eta beste gabe, dinamika berdina jarraituta txanda emango diet. Orduan, lehenengoa Iñaki Sanz Azkue izangoa, biologian lizentziatua dela, Arantzadi Zientzia Elkarteko herpetologia saileko kidea eta ingurumen hezkuntzako aholkularia hezkuntza sailean, ezta? Eta, dibertsitateari loturiko ikerkuntza eta kudeaketa lanetan aritzeaz gain, divulgazio lanean ere asko aritu da azken aldin, tartean hemen. Eta holaxe ibili da, ikastaroak ematen, hitzaldiak, erreportajeak idazten, eta bestelako kontuetan seguru asko daukala kontatzeko, eta beraz, hoxe, utziko diot, emango diot txanda. Zutik egiteko moduen, bai? Grabaketa igual honekin, ez? Bai. A ver, no oso altzena zelako. Badago gauzak ondo. Orduan eseriko Hombre, nintzen. ya, es que... Ya está. Baina igual hori bai, Bai, biak. Vale, listo, ez dizu eliatuko, nahikoa. Bai. A ver, Vale, oso ondo, egun onden hori, pixka bat gaia aldatzearrenik sugeak sartuko ditut, ez dakit, derrepentean. Arantzadi Zientzia Elkartean izenean ator eta Koldok aipatu zidan duela hilabete batzuk, Eibarren topatu gilean, eta esan zidan, zergatik ez duen sartzen sare sozialen eta herritar zientziaren artean egiten ari ginen. Izan ere, sare sozialek badukate bere kutsu hori, ez? Askotan sare sozialak izan daitezkeela hor bai dagoela pozoia eta badagoela debatea, baina sare sozialek ere izan zakete bere alde ona eta gu saiatu gara Arantzadi Zientzia Elkartetik pixka bat hortik tiratzen, ez? Horregatik gaur batez ere Sugebizi proiektuei buruz hitz egingo dizuet, ez da egite ezagutzen duzuen. Eta esaten duna, gure intentzioa zientziaren pozoiak gizartean sartzea. Pozoiak erakarri egiten du, gero pozoia ere peligrosoa da, zientzian ibiltzen garen badakigu. Nola hasten da gauza hau? Askotan gauza hau gertatzen dira txorakeri batekin, ez? Duela 2019 urtean txio bat bota nun, Twitterren, eta galdetu nun ea zapoburu baten argazkia jarri eta zuen herrian ze izen ematen diozue honi. Eta derrepentean agertu zen, erantzun uholde bat eta aurkitu nintzen 39 herritako aldaerekin, ez? Eta hor ikusten duzue, orduan erantzun guztiak batu eta esan nun, 39 izen ditugu Euskal Herrian zapaburu esateko. Eta, gero, konturatu nintzen jendeare hasten zela, Sanzazkue, aurkitu dut igel bat, eta Sanzazkue aurkitu dut, eta konturatzen nintzen argazkiak bidaltzen zizkidatela, baina datu baseetan eta ez gehintura sartzen, eta batuetan datu interesgarriak zeudela. Orduan, Arantzadiko komunikazio sailekoekin, Eiderrekin eta olatzekin hitz egin da esan nien ezue, eta zergatik ez dugu egiten argazki hori biltzeko proiektu bat. Eta horrela zen txio bat putzuan izeneko proiektua. Zertan datza txio bat putzuan proiektuak? Guk jasotzen genituna da, noizbehinka, ez dakit ondo ikustenan, arrautz poltsa batzun argazkiak, basoigel gorriaren arrautz poltsak zidan, eta orduan bidaltzen zizkiguten, eta esan genuen, zergatik ez zizkiguzue bidaltzen kokapen zehatzarekin. Argazki orokor bat, putzuarena eta kokapena. Eta horrela, sare sozialen bidez, jende hasi izan traola txio bat putzuan jarri, eta argazki horien bidaltzen. Hasi zidan bidaltzen, batetik, eskoletatik,
esan ziguten aitzaki bikaina izan zela eskoletan hasteko lana gai hori lantzen, kanporateatzen, familiak asteburutan irteerak egiten zituzten, bueno, konturatu ginen izan zela zerbait soziala. Alegia eman genula, erronka antzeko bat sortu genula, eta ez bakarrik eskoletan, baizik eta gizarte eta famili mailan ere hasi ziala mendira ateratzen, galdetzen ze espezie izan, eta zergaitik egiten zituen arrautzak neguan, ez udaberrian, beste espezien kasuan bezala eta bar, orduan dibulgatzen hasi ginen. Karo, horre guztiak emaitza bat ekarri zuen, eta gure sorpresako 321 aipu pasazizkiguten, Euskal Herriko mapa bat egin genuen, ikusten duzue, norbait pentsatuko du, baina Nafarro hegoaldean ez dizkizuete bidali. Ez, eske Nafarro hegoaldean ez dago espezie hau. Orduan, mapa honek espeziaren banaketa ere erakusten digu, hau da, informazioa zizigun ematen. Horrez gain, pentsatu genuen, herritarrak zientzia egiten jarri genitula, baino herritarren zientziarekin ikerketa ere egin genezakela. Eta jarri ginen kontatuan, Helsinkiko Unibertsitatean dagoen Amaia Gonzagarekin, eta Amaia Gonzagari esatu genion nahizu. Honekin egin daiteke zerbait, eta horrela, Lisboako Herpetologiako Kongresuan aurkeztu genuen lan bat, nun labur-labur ikusten duzuen adierazten duen adibidez espezie horri buruzko aipuen kantitatea ikaragarri gozala txio bat putzuan ekimenari esker, aurretik badaude ornito.eus, inaturalist eta horrelako plataformak jasotzen dituztenak ere zitak, eta horiek jasotzen zituztenaren aldean ikaragarria izan kopurua, eta hori bakarrik ez, Euskal Herriko mapan denak batera kontuan izan da, ikusi genuen herritarrek emandako aipuetatik 3 kuadrikula berri gehitu genizkioala espeziaren banaketari. Ordura arte ez genekin espezie hori hor zegoela. Eta herritarrak izan zian datuak eman zizkigutenak, eta guk bide batez erantzun, txioen bidez, informazioa emateko. Eta karo, ja behin emozionatzen zeanean, ja gauzak ondo dihoazelako, orduan, saiatzen zehaz zerbait desberdina eta zailagoa egiten. Eta orduan esan genuen. Eta sugeekin egingo bageno, eta onartu behar eta aurreneko reakzioa hor jarriet ez, serio alaiaz. A ber, serio, sugeekin nola hasiko gea. Sugeak dira, espezie horiek gizakiari beldurra ematen diotenak, gizakiari nazka ematen diotenak, mitologiaz betetakoak, ezin dugu sare sozialetan, ez digute bidaliko, jendeak atzera egingo du. Bueno, atzera egingo du edo ez, Sugebizi proiektua martxan jarri genuen, eta hauek dira azkeneko asteetako irudi batzuk, ez da ondo ikusten, baina aurrenekoan pixka bat eredua jartzearen aipatzen zigun begira, Aititeren urte betetzea zen, eta baratzean ginen, eta agertu da suge bat, eta gogoratu gera zuekin, eta horri esker hasi gera begiratzen, eta bueno, beste batek bidaltzen digu, gu lanean ari ginen grabazioetan, eta grabazioetan ari ginela amorrai bat jaten ari zan sugea, eta orduan hasi zaizkigu bidaltzen argazkiak, ez bakarrik espezie desberdinenak, baizik eta behaien biologiari eta fenologiari buruzko informazioa ematen digutenak. Karo, hau hasi zan, 2021an gure helburua zan dibulgatzea sugei buruzko usteak eta pixka bat publikoki esango nuke jaistea, zientzia zabaltzea eta herritarrak aipuak ematea. Gure susmoa zan 30 bat aipu emango zizkigutela, eta 334 aipu eman zizkiguten. Horrek esan du hitzaldia oso txarra dela, edo... Jarraituko dugu. Hau deskontatu denboratik, Oso ondo, bueno, 334 aipu eman zizkiguten, eta horien artean ere egiten deguna da, hemen ez da ikusten oso ondo, histograma antzeko bat, guk espezieak identifikatzen dizkiegu, txioetan, eta aipatzen diegu pozoitxua dan, ez dan pozoitxua, zer jaten duen, informazioa ematen digu, ze batzuk larrituak esaten digute, haizu, etxeko terrazan suge hau agertu zait. Lasai, suge horrek sugandilak baino ez ditu jaten, ez du umerik jaten oraingoz, eta horra pixkatu morea sartu behar da, eta ikasturte, uztailean edo, martxotik uztailerakoa da, ematen dugu mapa bat Euskal Herrikoa espezie bakoitza nun agertu den adierazten.
2021eko datuak, 2022an 273 aipu jaso genitun, eta gaur egun, orain dela 2 astekoak dira, 153 goaz uztailera arte, bai, daukagu epea, eta pixka bat hori da, ez? Espezieka zenbat agertu diran, oso nabarmena da patroi batzuk errepikatzen direla, eta oso nabarmena jendeak identifikatu egite ditula, ja? Jende hasi da identifikatzen, ikasten, baina, karo, nola ikusten dugu hori benetan horrela dan, ez? Bueno, orain dela 2 urte, pentsatu genuen galdetegi bat zabaltzea interesgarria izan zitekela Twitterren, gure ezusterako 81 pertsonak erantzun ziguten, eta hor ikusi izan esate baterako aipatzen ziguten beraientzat suge bizik egintzula pixka bat informazioa eman eta sugeak hobeto ezagutzeko aukera eman ziela, ez? Eta batzuen kasu batzuetan ere pertzepzioa aldatu zitzaiela sugeekiko. Eta hori oso garrantzitsua da. Ze parte hartzen dute proiektuan bertan, proiektuaren parte sentitzen dira informazio zientifikoa ematen dutelako, baina era berean jaso ere egiten dute. Eta gero aipatzen ziguten etorkizuna begira egiteko interesgarria litzatekeela jarraitzea, ez? Bueno, horrez gain, karo, esate genuen eman ere egin behar dela, herritarrei eskatzen zaien bezala, saiatu geha, tailerrak, eskoletan, herritan, posterrak eta sortzen informazioan laguntzeko, eta ezagutza horretan. Eta, bueno, txio baputzuan eta suge bizirekin hasi zana, bihurtu zen gero Lilipa, botanikakoak animatu zizaizkigun, orkidea bila, eta momentu honetan ditugu 5 desberdin martxan, ikusi dugulako oso aktiboa dela eta jendeak eskertu egiten dula, eta pixka bat denbora kontuengatik hauxe da. Gero etorkizuneako norbaitek jakin nahiko balu, hezkuntza arloan ere badukagu beste proiektuak, baina nik gaur suge ez hitz egitea etorri naiz batez ere, orduan besterik ez. Eskerrik asko. Aukera, nahiago. Oso ondo. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Nik uste sugen inguruko hitzaldi bat ez dutela, inoiz beste harretakin eta gogoakin entzun. Hoxe, Daneli emango dugu gutxan da bain, Daniel Solabarrieta, psikopedagogian lizentziatua da, 20 urte daramatza Elhuyarren, STEAM hezkuntza proiektuak kudeatzen eta baliabideak sortzen, ez? Eta alde hortatik, sare lana edo pixka bat, akademia eta herrian arteko zubi horiek eraikitzen. Elhuyar zientzia azokan ere ardura dugun izan da, oantxe 11. Edizioa ospatu dela, eta horren inguruan zerbait kontatuko digu gaur. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko zeuri. Eskerrik asko danoi itzortzagatik. Azalduko dizuet, pixka bat, Elhuyar zientzia azoka zer da. Naiz eta badakidan, zuetako asko ere, badakila laguntza eskatzen dugulako azokan gaztiei laguntzeko, eta izen emate handia eduki dugu, eta ueutik laguntza handia jaso dugu. Beraz, eskerrik asko berriro. Zientzia azoka, hau da urtengo argazki bat, hau da zer dan zientzia azoka, eta hau da zer dan lortu nahi duguna. Kalean gazteak, euren ikerketa proiektuak kaleko jendeari aurkezten egotea, bai? Nahita egiten dugu kalean, badaude zientzia azoka batzuk, toki txietan eta egiten direnak, kanpoan, eta horrek baditu abantaiak. Adibidez aurten, bero desente egon da. Egun ematen euria egongo da eta eukiko dugu arazotxoren bat, euriarekin. Baina, arrisku bat hartzen dugu, ze helburua da, gu pentsatzen duguna da, jendean ondago, azte burutan, hor, bertara joango gara, bai? Eta horrela, bermatzen duguna da, gazteak egoten direnean oran ikerketa proiektuak kaleko jendari aurkezten, publiko eukiko dutela. Eta proiektua behin eta berriro azaldu beharko dutela. Eta, hor ikusten duguna da, normala den moduan, lehenengoko aldiz oso urduri egoten dira, baina ja 3. aldiz edo 4. aldiz azalpen ematen dutenean, egoten dira pospozik danak, bai? Eta benetan polita da hori ikustea. Orduan, 3 egun, 3 eguneko zientzia azoka bat izan da, baina benetan urtebete ikasturte osoa irauten dauk zientzia azoka proiektuak. Ikastetxeak izena ematen dute ikasturte hasieran, eta guk egiten duguna da ikastetxeei izan animatzeko izena ematera eta
hasteko proiektuak egiten. Eta gero, ja, aste santu bueltan, galdetzen duguna da, proiektua aurkeztera nahi duzu Bilbora etorri? Normala da moduan denak ez dute amaitzen, bai? Ze hori, bueno, guri pasatzen zaigu. Proiektua da zezara egiten eta arrazoi desberdinagatik ez duzu amaitzen. Edo, justu egun horretan ezin dira etorri, ez dakiz zer dagoelako. Bueno, berdin da. Hasi, proiektua prestatzen ikasturte hasieran eta zorionez voluntario pila bat ditugu ikerketa zentro eta unibertsitate guztietatik prest daudenak gazte hauei laguntzeko. Orduan, eskatzen dieguna da, aber alduten gutxienez goiz batez talde batekin elkartu eta lagundu egingo duten proiektuari buruzko aholkuak ematen. Aprobetxatzen da momentu hau, ez bakarrik gazteek ikusteko nun lan egiten duten, edo, bueno, batzutan online be bai, bideodeiak egiten dituzte. Eta, bueno, polita izaten da, lehenengoko aldiz parte hartzen duten ikasleek zer pentsatzen duten aurkituko dutela, edo nolakoa izango den profesional hau, bai? Eukitzen dute, sekulako galdera sorta prestatuta, eta nahi dute erantzun guztiak ja, eta momentuan, eta denari buruz. Eta, bueno, hor bizkat, estereotipoak apurtzen dira, espero dut ez duten erantzun batzu jasotzen dituzte, eta jazten dira pixka bat hobeto ezagutzen ikertzaileak nola lan egiten duten, eta bar. Orduan, esan bezala, askok lantokian hartzen dute gazte talde bat, baina beste askok, bideodei bidez egiten dute, e-mailak, eta behin hogeen gerta izan da, WhatsApp bidez hola galderak bisaltzi, eta bar. Orduan, azokaren helburua eta formatua. Formatua da, goiz batez gazte talde bat egoten da estan baten, kaleko jendeari bere proiektua azaltzen. Eta polita izaten da, zeren eta kalean egiten dugunez, gazteek ez dakite nor etorriko dan. Batzutan izaten da, famili bat, 5 urteko umetxo batekin. Hizkuntza egokitu behar du, ume horrek ulertzeko zer egin duten. Beste batzutan pasatzen da, profesional bat. Edo turista bat, eta esatetza, mesedez inglesa saldu proiektua. Orduan, bueno, erronka bat da, baina benetan oso gustura biltzen dira. Egunaren bukaeran beti balorazioak oso onak izaten dira, bai irakaslenak eta bai ikasleenak euranak, bai? Orduan, helburu benetan dena da bizipenak eskaintzea. Bizipen zientifikoak, zientzia ikuspegi zabalarekin hartuta, noski? Eta, bueno, ikusten duguna da urtetik urtera geroz eta gazte gehiago daudela, nahi dutenak etorri euren proiektuak aurkeztera kalera, eta hori da, benetan funtzionatzen duenaren ezaugarria, ezta? Gero, esan bezala, Bilbon egiten dugu, badaude beti batzuk esaten dutenak, aber zergatik beti Bilbon da beste toki batzuten ez dugun egiten, baina, bueno, gero azalduko dizuet, pixka bat nola hasi garen zabaltzen hau, bai? Baina, bueno, azkena Bilbon da, eta egiten dugu maiatzaren bukaeran, ekainaren hasieran. Datarekin asmatzeari ez da erraza. Beti, bueno, denak pozik sekulez dira goten, klaro. Azterketa garaia, aurten hauteskundegatik atzeratzen berri izan dugu, batzuk batxiko bigarren mailakoak selektibitatea atean daukate, eta, bueno, hor biltzen dira korrika eta presaka euran proiektuak aurkezten. Esan bezala, guk esaten duguna da, begira, hemen dokazue aukera proiektua aurkezteko, eta alduenak etortzi, eta hasieran batek esaten badu nahi duela etorri, eta gero ezin duela, ez da zer gertatzen, bai. Inpaktua, aurten 700 bat gazte eduki ditugu lanak aurkezten, 3 egunetan, 60 bat ikastetxetakoak, egia da publikutakuk gehiago kostatzen direla lortzea. Aurten izan da lehenengoko aldia proiektuak euskaraz aurkezteko baldintza ipini duguna, aurreko urtera arte euskaraz, gaztelaniaz edo ingelesez altziren aurkeztu, baina, bueno, aurtengo erabakia izan da ez, bakarrik euskaraz aldira aurkeztu, eta gero egia da atzerretik datozen ikastetxe batzupe badaudela gonbidatuak, bai? Eta horrek, edo gazteleraz edo ingelesez aurkezten dabe, aurten galiziarrak eta italiarrak eduki ditugu, eta katalanak be bai. Eta gero, boixe, ikasturtean, klaro, normala da moduan gazte gehiago egon dira lanean, baina, hortik, gazte multzo handi bat izan da, etorri dana proiektua aurkeztera. Eskolaz kanpo ere alda parte hartu, baina egia esan, eskolaz kanpo beti ukitzen dut talderen bat edo bi, nahi duena etortzen dena proiektu aurkeztera, baina, gitxienak izaten dira.
Eta, bueno, ikusten duguna da, Bilbon egiten dugu zientziazoka, saiatzen gara etorri nahi duten guztiei aukera ematen etortzeko, baina arrazoi desberdinagatik, batzuk ezin izaten dute, edo, bueno, gehien nahi izaten da garraioa, edo data ez dela proposa, edo, bueno, beste arrazoi batzuk. Hasi garen izan da, tarteko zientziazoka batzuk antolatzen, zientziazoken sarea osatzen. Orduan, kanpoko ikastetxe batek egin du bere zientziazoka eta gero Bilbora etorri zen. Datorren urtean iparraldean 2 ikastetxeek egingo dute beraien zientziazoka eta gonbidatuko ditugu ere bai, etortzera. Nafarroako zientziazoka egin dugu tartean, Aste Santu bueltan, eta gero Nafarroako euskarazko lanak gonbidatu ditugu Bilbora etortzea. Gipuzkoan Tolosan egin dugu lehengoko aldiz Gipuzkoako zientziazoka Gipuzkoako ikastetxeentzat, eta horiek ere aukera izan dute gero Bilbora etortzeko, orduan, eta gero Bilbon azkena, bai, denentzako. Orduan, lehenengo hirurak aukera izan dute bakarrik euran tokian egiteko, edo Bilbora joateko, edo bietan parte hartzeko. Eta ikastetxe bakoitzak erabaki du, bere, bueno, zer aldun egin eta ikusita, batzuk joan dira bakarrik Nafarroara, beste batzuk Bilbora, eta beste batzuk bietara. Orduan, bueno, gure helburu ahalik eta bizipen gehien eskaintzea. Gero, ebaluazioa eta sariak. Sari batzuk barnatzen ditugu, eta sariak denak ere bizipenak dira kanpoko zientziazoketan parte hartzea, edo ikerketa zentro edo zentro teknologikoetan egonaldiak egitea. Hau, klaro, orduan, honek esan nahi duena da proiektuak ebaluatuak izan behar direla. Eta hau da, bueno, lehia puntua sartzen da. Lehiarena temazo bat da, egia esan. Guk ez dugu nahi hau bihurtzea lehiaketa bat eta bukaeran irabazle batzuk daude eta punto. Ze hor, holakoetan gertatzen dena da, ikusi izan dugu beste zientziazoka batzutan, irabazleak oso pozik geratzen dira. Baina beste batzuk, kriston txaskoarekin bueltatzen dira. Eta orduan helburua ez dugu betetzen. Orduan, da bizkat oreka bat bilatzea, bai? Da jaialdi bat, da proiektuen erakusketa bat, eta gero, bueno, egia da, badagoela ebaluazio bat eta sariketa bat, baina beti ere ez diogu nahi horren beste pixu eman horri. Aurten lehen aldiz, ebaluazioa zuzenan egin dugu errubrika bat erabilita, eta bueno, bizkat ebili gara horre testeatzen aurretik errubrika gila ondo funtzionatzen zuen, ze, karo da, oso denbora gutxi egoten da proiektuak ebaluatzeko. Aurreko urtean adibidez, eskatzen genduen proiektuaren txostena bidaltzeko aurretik profesionalak edo ikertzaileak onenak aukeratzeko. Baina, klaro, ze gertatzen zen, denboraz oso larri biltzen direnez gazteak, bidaltzen zuten txosten bat bukatu gabe. Ebaluatzen zen hori, gero jaten ginen azokara, eta zaten genduen, txostena bidali dau, bizkat, holakoa, eta gero azokan kriston lan aurkeztu dau. Eta, bueno, bauxe, ez da erreza, baina, bueno, aurten erabaki duguna izan da, aurrez aurreko ebaluazioa zuzenean egitea, eta datorren urterako hobekuntza ideia batzuk badakau. Adibidez, posterra aurretik eskatu eta posterra aurretik begiratuta juti ebaluatzaileak. Baina, bueno, esan bezala, helburua da gaztei eskaintzea euran proiektua kaleko jendeari aurkezteko aukera, bai. Eta hau dana egiten dugu babeslei eta kolaboratzaile esker. Babesleak dira finantzazioan laguntzen digutenak, baina garrantzi berdin ematen diogu kolaboratzailei. Hor da zela, hor dago, klaro, baina hor daz beste unibertsitateak, ikerketa taldeak, kanpoko zientziazokak eta bar. Eta, orduan, modu voluntarioan, guk, eta zuek ere gonbidatuta zaudete datorren urterako, eskatzen duguna da laguntzeko gaztiei euran proiektuetan aholkularitza edo laguntza ematen. Eta eskatzen duguna izaten da, goiz batez, edo batzutan bideodeia izaten da, gazteekin konektatu edo elkartu eta beraiek azaltzen dute zer nahi duten egin eta zer arazo duten edo zer nahi duten jakin zuen gandik, eta gero zuek azaldu zuen papera zein da, zertan lan egiten duzuen eta ze ibilbide akademiko eta profesional eduki duzuen, bai? Hortik aurrea, libre. Batzuk egoten dira nahiko denboran hola jarraian bizka bat laguntzen gazteei, beste batzuk oso lanpetuta dabiltzalako goiz bat bakarrik egoten dira batera, baina beti ere pilo bat eskertzen dabe gazteek aukera hori aprobetxatzi. Eta irakaslin balorazio beti oso nahi izaten da.
kuriosoa da, askotan esaten digute, ikasle batzuk, badaudela batzuk kasu handirik ez daudenak egiten, baina profesionalaren aurrean, tak, hartzen dira hor, eta pilo bat galdera egiten dabe, eta kasu gehiago egiten daudela, esaten dabe bai, orduan harremana polita izaten da. Eta gero, azokan bertan ebalatzaile izateko gonbidatzen ditugu ikertzaileak, eta, pixka bat azkanin da, sare lana, ezta? Bai unibertsitatea, bai ikerketa zentroak, bai beste erakunde mota batzuk jartzea gazteek egiten duten lana balorean ipintzeko proiektu honetan. Eta hori dena, eskerrik asko. Ainara San Juanen txanda da, eta bizkexo nahiko ez du, no? Bai, eskerrik asko. Azkeneko islaria emango digutzen da, esan bezala Ainara San Juan. Osasun biologian graduatua eta egun funtzionatzen du? Funtzionatzen du honek? Grabaketarekin, bale? Bale. Entzuteko jentea? Barkatu. EH1 doktora gautu aurreko ikertzaile bezala, gaur egun. Eta hiri osasunan arloan zabiltza, eta hemen aurkeztuko dezuna, aukerrez banago zure tesian, zure ikerketa kualitatibo hori da, tesian egiten ari zarena Mugibil fotoboz proiektu herritarra, ez? Hori da. Bueno, zure txata. Eskerrik asko. Hau azkenengoa da? Hori da. Bueno, mila esker gonbidapenagatik UEuri eta ni osasun biologian graduatua zientzia teoriko eta esperimental mundu horretatik nator, baina gizarte zientzietan oinarritutako proiektu bat egiten nago tesirako, ez? Mugibil partaidetza proiektua eta gure galdera da nola eragiten dio auzoak herritarren osasunari. Bueno, ikasioan lehenengo gauza, tesia egiten da, ikerketa ez dela bakarrik egiten, gu erizaintza eta osasun sustapenerako ikerketa taldeatik gatoz, hor medikuntza eta erizaintza fakultatean, eta talde lana da hau guztia, ez? Gure helburua Bilboko auzotarren jarduera fisikoa baldintzatzen duten hiri ingurunearen indarrak eta oztopoak identifikatzea diagnostiko parte-hartzaile baten bitartez. Eta zergatik jarduera fisikoa Europar mailan sedentarismoaren datuak 45ean daude eta estatu mailan pizkatxo bat altuagoak dira, 47. Eta jarduera fisiko erregularra praktikatzen dutenen ehunekoa, estatu mailan 26,5koa da, baina euskaldunok hor txapa bat jarri dezakegu, 46,5ak egiten du jarduera fisiko erregularra. Hiri osasuna ikerketa arloa aztertzen du nola auzoaren ezaugarriek herritarren bizi-ohituretan eta osasunean duen eragina. Hau da, bakoitzaren karakteristikez gain, nola azpiegitura fisikoak, bizigaren baldintza sozioekonomikoak, kontestua, kulturak, arauak eragina dutela gure ohituretan. Eta munduko osasun erakundeak ere hiri osasunaren berri ematen du, jartzen du hor, zeharkako hainbat modutan, hiri plangintza osasungarria, mugikortasun segurua eta osasungarria, eta abar. Zertarako egiten dugu diagnostiko parte-hartzaile bat, herritarren benetako ikuspuntuak entzuteko, horrela haien benetako errealitateak ezagutzeko eta beharrak identifikatzeko. Hau guztia zertarako, gaixotasunak ekiditen nahi baditugu eta osasuna sustatzeko, tokian tokiko benetako beharrak zeintzuk diren identifikatu behar dira, eta horrela estrategia eraginkorrak garatu ahal izango dira. Eta gaurko gaiari helduz, zientzia herritarrean oinarritzen da proiektu hau, Igorrek komentatu duenez, partaidetza ekintza ikerketa kombinatu dugu fotoboz izeneko teknika batekin. Zertarako, herritarrak ikusten dute haien inguruna zein den eta ezagutzen dute nola eragiten dien haien eguneroko bizitzan. Haiek dira analizian parte hartzen dutenak, haiek dira analizi kualitatiboa egiten dutenak, parte hartzaileak kasu honetan. Eta horrekin espero dugu gizarte aldaketa bat egotea. Aukeratu ditugu Bilboko 3 auzo, maila sozioekonomiko ezberdina dutenak, Deusto, Uribarri eta San Francisco. Zergatik, auzo horietan badaude auzo elkarteak eta mugimendu edo auzotar mugimendu handiagoa dagoelako. Eta 6 talde sortu genituen, emakumezkoen talde bat, auzo bakoitzean, eta gizonezkoen beste bat. Ez da oso ondo ikusten argazkiak,
baina lehenengo saio batean haien auzoko argazkiak aurkeztu zituzten, jarduera fisikoaren inguruan hausnarketa bat egin, auzoari buruz eztabaidatu, saioetan zehar atera ziren ideia guzti horiek mapa kontzeptual batean islatu, eta azkenengo saioan hausnarketa prozesu horren ostean haien auzoa hobetzeko gomendioak idatzi zituzten. Hemen emaitza batzuk ikusten da nola auzo bakoitzeko ideia batzuk atera ziren, hor daude Deustu, Uribarri eta San Frantziskoko emaitzak, eta ere haien auzoa hobetzeko gomendioak, auzo bakoitzeko gomendio espezifikoak edo behar espezifikoak. Eta hau zertarako, komunitateak beren bizilekua eta osasunari buruz duen kontzientzia kritikoa sustatzeko alde batetik, ere gure ingurunean dauden oztopoak eta indarrak identifikatu ahal izateko, gainera herritarrek proposatutako politika publikoen txosten bat egiteko eta emaitza zientifikoak ere gizarteratu nahi ditugu. Webgunea garatu genuen, nirosasunauzoan.com, 3 hizkuntzetan gaude egiten, ere lan neketsua da informazio guztia eskuragarri ipintzea. Ere antolatu genuen, izan zen, abenduan, herritarren zientzia jardunaldia, non emaitza hauek guztiak partekatu ziren, herritarrekin, etorri ziren ere Bilboko udaleko, Eusko Jaurlaritza eta Osakidetzako ordezkariak, eta gu unibertsitatetik ikertzaile moduan bitartekariak gara informazio horren transferentzian. Eta 3 adibide, saio horietan zer egin zen erakusteko. Hau Deustu auzoko argazki bat da, ikusten da itsasadarra, itsasadarra, pasealeku bat, bidegorria eta errepidea. Eta izen hau jarri zioten, partekatutako espazioetan seinaleztapen beharra. Eta taldeko eztabaidetan honakoa esan zuten. Inguru honetan guztiok bat egiten dugu, patinak, bizikletak denetarik, eta hori arazo bat da. Horregatik izenburu hori ere ez. Gero, Uribarriko argazki bat ikusten da eskilara bat eta hemen igogailua. Eta izenburua UFA. Taldekako eztabaidan batera zen, gaur egun aukeran hitz daude igotzeko, zalantza barik, baina kontuan hartu behar da baten bat matxuratzen denean izorratuta zaudela. Eta ere, igogailua doainek ipini izana egokia iruditzen zait, eta are gehiago, beharrezkoa zela uste dut. Eta San Frantziskoko argazkia, pena bat da ez ikustea, hemen dago emakume bat, errepidearen erdian, eta izenburuak igual zer esango dizue, espaloitik ezin bada errepidera. Eta taldekako eztabaidan edo analisi horretan honakoa esan zuten. Adineko andre bat dago, takatakarekin errepidean gora. Baina egia da espaloi guztiak dire eraztuak. Txistuka hasten zitzaizkion, buelta ematen zuen, eta horrela egiten zuen takatakarekin, igo behar zuela esan ez bezala. Oso esanguratsua iruditu zitzaidan, auzoan zailtasun fisikoak salbatzeari buruz. Gu ikertzaile bezala joan gaitezke edozein lekutara eta ikusten duguna emaitzetara aldatu, baina benetan zer gertatzen den ezin dugu jakin, hori bakarrik dakite bertan bizi direnek. Eta honi guztiari amaiera emateko urrengo astean antolatuta dagoen argazki erakusketa honetara gonbidatu da zaudete, ekarri dizuet ere informazio horriak, eta argazki horiek guztiak egongo dira Bizkaia aretoan eskegita, etorriko dira ere parte hartzaileak astelehenean, etorriko dira beste ordezkari batzuk, eta guztion artean zerbait egin dezakegula ere biztara jarri. Eta amaitzeko ekarri dut bideo txiki bat, izan dela proiektuaren emaitza bat, nola eskertzeko herritarrei haien parte hartzea, ez ipini hasieratik bakarrik, ez dakit, joango nahiz orain. Eta nola parte hartzaileen esperientziak entzungo dituzue. Hoxe, aurreko saioko dinamika jarraituta, hartuko dugu tartetxo bat, egia tarte estua dela, eta dena ja kafeako eta gogoakin egongo zeatela, baina pixka bat hitz egiteko edo zalantzan bat edo galderan bat bali madakazu ere partekatzeko. Eskerrik asko, lehenik eta behin, nire ikerketa hilduare parte hartzean inguruan, da eskola demokratikoan inguruan dik bat, ani txoratzen hauen menez, hainbeste esperientzia herritarrentzun da, eta
Eta, bueno, nik gogoeta bat edo galdera bat bai egin dut, ez? Hasieran, gure jarreraren arabera nola horrek oztopatzen duen edo ahalbidetzen duen parte hartzea, ez? Kasu batzuetan, orduan, zuei, aipatu dituzue, sare sozialak, azoka edo ikerkuntza ekintza parte hartzailea Bilbon, zerk lagundu dizue implikazio hori bilatzen, ez? Edo zuen jarrera aldetik zerk ahalbidetu du parte hartze hori zuen esperientzietan? Niri iruditzen gata proiektu askotan igual hasieran geunkanela tendentzi bat diseinatzeko zer egingo gendun benetan gaztin iritzi entzun gabe. Irakasleekin igual bai hitz egiten gendu, baina ikasleekin ez horren beste, eta benetan entzunen bergako, zeintzut izen euren beharrak, zeintzut izen euren interesak, eta gero askotan ezin dozu egokitu eguneko egunean zer nola antolatuko zaren, baina bai iruditzen gata garrantzitsua dela gazteekin eurakin egotea aurretik eurak ezagutzeko ondo eta euran beharra zeintzu dizen hoxe ezagutzeko. Bai, gure aldetik nik uste dut asmatu gainula eta hola adirazi digute askotan jendeak sare sozialetan arantza zientzia elkartea ikusten du oso goien, oso urrutiko zerbait, zientzia elkarte bat, eta ordea sare sozialek egite dute horma hori pixka bat puskatu, lausotu, eta ikuste dutenean erantzunak ere, aipatu duzu ez, moldatu behar diala, batzutan humoretik edo batzutan beste informazioa, esan partez, tanatosia egiten du zure honek, beste hitz batzuk erabiliz, horrek auspotzen dula jendea animatzera, bultzatzen du, eta jendea animatzen di joan einean hori zabaldu egiten da. Nik uste pixkat hori izan dela. Eta bueno, Koldok hasieran esan duen bezala garrantzitsuena gerturatzea da eta konfiantza sortzea. Gure kasuan partaideak bilatzeko proiektuan konfiatu behar dute eta haien osoan zerbait egingo duzuela esaten diezu, baina sinistu egin behar dute. Eta horregatik, kasu honetan uste dut garrantzitsua izan dena instituzioen implikazioa etorri direla jardunaldietara, egon direla ere gerturatze horretan parte hartzen eta zaila izan da. Gure kasuan geneukan espektatibak edo 60 pertsona lortzeko eta 50 bat lortu ditugu. Jendea bere gauzetara doa, lanetik etxera, eta zure auzoan zerbait egin dutela igual ez duzu sinisten eta ez dute parte hartzen, baina ere parte hartu dutenek nik uste dut oso posik amaitu dutela eta ikusiko dugu hurrengo astean ere. Nik uste begirada aldaketa bat ere badagoela, zuek aipatu dituzuen gauzaietan ikertzaile bezala ere nola begiratzen dugun aurrean daukagun pertsona hori, nola ulertzen dugun boterea, nola ulertzen dugun ezagutza bera, ez? Eta bai, interesgarria. Ez dakit, aprobetxatuko galderatxon bat hori, bale. Sare sozialetako datu horiek nola itzuli dituzue base datutara? Itzulpena izan da automatikoa edo zuek hartu duzue jasotako argazkiak eta informazioa eta zuek teklatu dituzue edo zaran egin duzuen? Eskerrik asko galderagatik. Honek ematen di baimena esateko damaizkigula 3 urte suge bizi egiten finantziaziorik gabe, ze sugeak noski zeinek ikertuko ditu eta zeinek finantziatuko du sugei buruzko ikerketa edo divulgazio bat. Daukaguna da talde bat osatuta, funtzionamentua da txioak iristen dira tragolarekin suge bizi izena du. Orduan, Arantzadiko komunikazio sailak eta badaukagu herpetologia sailean pertsona bat arduraduna suge bizikoa, eta egiten duna da, banan-banan sartu datu base batean bidali duen pertsonaren izena, espezia, kokapena, koordenadak eta gero argazkia. Gustatuko litzaiguke, finantziazio aukiko bagenu hori automatizatzea gehiago, baina ez dugu aukerarik izan. Eta orduan banan-banak egiten dugu eta 2 astetik behin ateratzen dugu mapa bat eta histograma bat. Guztiz artesanoa da, erantzuten ere oso artesanoa da. Eta erantzunak barkatu, astu zaite esatea, hor komunikazio sailak daukagu adostuta adibidez,
traola erabiltzen badu suge bizi, komunikazio sailak arantza ditikan erantzuten du modu ofizialean, baina jende askok egiten du suge bizi sanzazkue, ala niri aipatzen dit. Orduan aipatzen didanean, nik eskubidea daukat erantzuteko arantza diren izenean. Baina funtzionamentu horrela eta guztiz artesanoa da, eta egia da, gustatuko litzaidakela, etorkizuna bidea hori pixka bat errestea. Baina ez da erresa, ze askotan kaptura de pantailak bidaltzen dizkigute kokapenekin ere. Ez koordenadak zuzenean idatzitak. Hor badaude variable asko, baina igual ez da momentua. Beste galderan bat, bai? Bai, aipatu dituzue, batez ere, zure proiektuetan parte hartu duen eta gutxo gabera positibitu duen jendea, eta gero badago masa bat igual indiferentea. Ikusi duzue resistentziarik, diskurso antizientifiko, zuek etzarete parte hartu duen kontrako jarrera argi ikusi duzue, errekarren aldetik? Bueno, gure kasu, zintzazioka kalean egiten dugu, eta kalean gerturatzen diren gehienak oso jarrera irekiarekin eta onarekin joaten dira gazten aurrera, gazten proiektuak entzutera. Kasu gutxi batzutan, bai egoten da, hau pseudozientzia da, edo nik hau ez sinisten, edo ez dakiz zer. Kontuan izan behar duguna da, gazteak direla, 12-18 urte tartekoak, eta gu horretan oso gertu egon behar gara, gaztik zaindu behar ditugulako. Gazteak euran borondate on guztiarekin gerturatzen dira, ero joaten dira proiektu orkestera, eta iruditzen zait, ezin diegula horrelako egoera baten aurrean bakarrik utzi. Eta hor oso adi egoten gara, eukitzen ditugu antolatzaileen artean eta txalek urdinekin eta gertu bueltaka, horrelako egoerarik bada, gu sartzeko eta zerbenak emon behar badiotugu, kasu horren horrelako baten aurrean, irakaslearekin hitz egin da ere sartuko gara. Baina, orain, 3 egunetan 10.000 lagun pasaba dira, horrelakoak zenbat izango ziren 2. Horrelako bat, ez da ohikoa. Bai, gure kasuan ere apenas segonda. Gogoan daukat txio bakarra eduki dugu, pixka bat delikatua izan zena, eta zen pertsona batek jarrizun suge bat hiltzen irudi bat, bideo batekin, nahita, esan ez begira bani suge bat hiltzen ari naiz, eta zuek aizeate mezu hauek bidaltzen, eta aizeate suge gorriak defenditzen, eta holako gauzak, ez? Eta gero batzutan, bai, azaldu behar izan dugu, ze jende askok esaten dugu, baina suge baten irudia bidaltzea ez zientzia egitea, herritarrek ez dute zientzia egiten. Barkatu baino, herpetologok askotan inventario lanak egin behar izan ditugu. Oantxe bertan, sugei buruz ez dago informaziorik Euskal Herrian. Ez da inoiz finantziatu sugei buruzko proiekturik. Orduan ez dago informaziorik, orduan pasatzeizkiguten datu guztiak ikerketa zientifikorako oinarrizkoak dira. Orduan, bueno, alde hortatik hori. Eta minutu erdian, zalantza eukiko benu batzutan izan dugu, eta publikoki esango dut, guk zalantzak izan ditugu batez ere sugei buruzko ubikazio zehatzak emateko garaian. Alegia, zientziolarion artean ere esan dugu, benetan ondo egiten dugu publikoki datu zehatzak emanez sugeen kokapenena, eta, claro, kasu honetan erantzuna da, batzuetan pribatutik bidaltzeko eskatzen dugu, ikusten dugunean sugearen populazioa delikatu izan daitekeela. Besteen kasuan, suge orokorrean arruntak dianean, kokapena bidalita ere, 198 ez du sugea topatuko leku berean. Orduan ez dugu uste arazorik dagoenik, baina mai gainean jarri dugun gauza bada bai. Eta gure kasuan, noski parte hartu nahi izan ez dutenak, horrek dira resistentziaren alde bat, ez? Igual, zabaltzen genuen helburu potoloena zen auzoak aldatzea, baina horren barruan ere beste helburu batzuk daude. Ja, haien auzoari buruz hausnartu dutenek, zerbait ikasi dute, beste batzuekin egon dira, auzoko jendea ezagutu dute, auzoko errealitateak ezagutu dituzte, eta badakite ezagutza zientifikoa handitzeko ere haien hondarralea eman dutela. Orduan, zientzia egiten daude, bai, zientzia gertatzen ari da, beraiei esker. Eta, pues, ez que segiago esan. Beste galderarik? Bai. Batez ere nirekin eta dani, zer da zailagoa, irakasleekin edo ikasleekin lan egitea proiektu hauetan? Bueno, a ber, nik batzutan
esaten dut, eske ez dira puntatzen, ez da gizer, ez da benai etorri, beti berdinak etortzen dira da kosta egiten da iristea, baina egia da, gero beste programa pilo bat eta proiektu pilo bat da zela, partatzen da bezenak beste ikastetxe batzuk. Orduan, azkenean bakoitzak aurkitu behar du berentzako egokiena dan proiektua eta batzutan ez da izango zientziazoka. Orduan, bizkat txipaldaketa bat bai banabil egiten, esaten, igual, irakasleekin hitz egiten dudanean eta aztena zenin pelmada moten, zergatik ez duzu parte hartzen, igual, aurretik galdetu, beste zertan aritzen zara, eta igual, aproposagoa da aritzen zaren hori. Zientziazokan, epe batzuk daz, lan konkretu bada, nahiz eta gaia libre izan, data batzuk daude, eta taldea gehienez laukoa izan behar da, batzutan, igual beste proiektu batzuk interesantiago bataz. Orduan, ez dut, batzukin zaila izaten da, irakasle batzukin hitz egitea, baina gehiago izaten da komunikazio kontuagatik. E-mailak bombardeatuta sentitzen dira, egunean 30 mezu jasotzen dabe, denok ia espaldian, eta ez dabe ukitzen denborarik ondo irakurtzeko eta diagonalan irakurtzen dabe euraketak guk, eta hortik komunikazio arazoak egoten dira. Baina orokorrean nik uste, nire valorazio oso positiboa da irakasleena, eta gero ikasleekin ez dugu zuzenean hitz egiten beti irakasle bidez, baina, irakasleak marabila bat, klaro. Ze etortzen direnak denak etortzen dira oso pozik, ez da benak nahi aurkeztu ez da etortzen. Orduan, hor badak handila kriba hon bat eginda, eta orduan, beti pozik horrekin. Gure kasuan pentsatzen dut eskoletako urmalen sarean proiektu buruz aikozteala, eskoletako urmalen sarean barruan daukagu proiektu bat herritarren zientziana, ikasleek egiten dutena da urmailen inguruko datuak sartzeko aukera daukate ornito.eus eta antzeko datu baseetan, eta orduan bertako espezieak sartzeko aukera daukate. Zer dan zailagoa? Aurkitu dugun kasua da, proposatu zaienean metodologia zientifikoa aplikatzea, adibidez, urmaeleko eltxoei buruzko proiektua daukagu, Aitorrekin, elkarlanean, eta hor proposatu zaienean, askotan iruditzen zaigu metodo zientifikoa ematen zaienean idatzia, nolakoa da lainketa bat egitea, irakasleek jakin behar dutela hori egiten, ez? Alegia, irakasle izan daiteke, biologian lizentziatu da, baina izan daiteke tokatu zaiola musikakoari joatea lainketa bat egitea. Orduan, zer da zailagoa? Ikasleek badakite beraiek lainketa bat egiten ez dakitela eta salduko zaiela. Baina kontuan eduki behar dugu batzutan, irakaslentzako denbora hartu behar dugula metodo zientifiko hori azaltzeko. Eta horrek seguruna lehunduko ditu hasieran egon daitezkeen beldurrak, ze beldurrak gero egiten duna da atzera resistentziaren kasua, ez? Orduan nik uste dut, zailagoa ez bat ez beste, baina guk ere kontuan eduki behar dugula irakasleek ere behar dutela formazio txiki bat. Eskerrik asko. Azkeneko galderatxo bat emango diogu tartea, gero kafea juna aurretik, bai? Barkatu, azkenengoa? Hausnarketatik haratago, ia proposamen zehatzak sortu dira prozesu honetan. Bai, hausnarkartekin harremanetan gaude, proiektu hau dator duela, igual ja, 7 urteko beste proiektu batetik, non harreman horiek osatu ziren eta inkluso hausnarkartetako presidenteak, Uribarrikoa eta Bilbokoa egon ziren parte hartzen. Orduan, honek bigarren zati honetan ere harreman hori jarraitu du. Gero, irizpideak parte hartzeko ziren adinez nagusi izatea, edozein adin, auzoa gutxienez 2 urte edo, auzoa nahiko ezagutzea haren inguruko hausnarketa bat egiteko,
gaztelaniaz hitz egitea eta argazkiak ateratzeko zailtasunik ez izatea. Eta garrantzitsuena gure 5 saioetara etortzeko konpromesua hartzea. Eta proposamen zehatzak, noski, azkenengo saioan, hausnarketa horren ostean, idatzi zituzten bakoitzak bere proposamenak, eta hor aritu ginen nola trasladatu informazio hori taldearen osotasunean esan ziren gauzak adierazteko. Eta txosten hori badago eginda, aurkeztu genuen abenduan, eta hurrengo astean ere egingo da aurkezpen ofiziala txosten horrena, eta hor daude Deustuko benetako proposamenak, Uribarrikoak eta San Frantziskokoak. Oain amaiera emango diogu eta seguru galdera gehiago egongo dela, kafia hartzen dugun bitartean aukera aukiko dugu horretarako, orduan hoxe, atsedena hartuko dugu orain. Eta Koldo, ez dakit non... kafia kalderapeko hartuko dugu, baina gara guztuen batera. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Oso.